esan bezala, saria banatzeko. David, horretate, hori dugu Davide Jorge, berarekin batera ikusten dugu Irune Ormaetxea, bertako Bermioko Kirol Zinegotzia eta berarekin batera hori ikusten dugu Josu Erkoreka, baita Eusko Jaurlaritzako Osera Maileak, beraiek izango dira urtengoan ere, saria banatuko dituztena beraz txaloa beraientzat ere, ongi etorria beraientzat ere, urtengoan ere, bertan baiti dugu, por lo tanto, esos aplausos también para los que van a entregar a las empresas o al ayuntamiento, Eusko Jaurlaritzakoa eta baita ere, Davide Jorge, bertan ordezkari bezala saria emango dituztenak. Eta guazen ba, saria jasoko dituztenak izendatzera eta esan bezala, hori da, Seibor, horrego. Eta guazen ba, zeintzuk izango diren saria jasoko dituztenak aurtengoan, elbarrituekin edo eskaituekin hasiko gara. Y vamos a comenzar con la categoría de los 500 metros, eta 500 metrotako igerik eta zeharkaldian, ez gaituen artean, garaie, Urtsi Martín González. Hor dugu Urtsi, txalo beran txalo Urtsi dentzat. Hor ditugu Davide Jorge, Josu Erkoreka eta Irune Ormaetxearen esku, beraren Maria jasotzen, Viva Rusia! 500 metrotatik, 1500 metrotako sailkapenera pasatuko gara, eta ez gaituen artean, elbarrituen artean, 1500 metrotako sailkapenean, hirugarrenarekin hasiko era comenzaremos con el tercero, eta hirugarren sailkatua gaurkoan aurtengoan, Richard Oribe! Josu Erkorekari, hor ikusten dugu baita ere, Irune Ormaetxeari, Davide Jorgeri, agurtzen eta bere oparia jasotzen, txalo berarentzat, txaloa Richard Oriberentzat. Bigarrena, azpitxa belduna beraz, gaurkoan, Germán Urreta. Richard, eskuan, Richard, quédate ahí. Vamos con el segundo también para esa foto, hor dugu. Germán Urreta, oso ondo, eta lena, garaia, onenen artean, Iñaki Erauski. Irune Ormaetxearen eskutik, oparia gazoten eta zuen txalo, egin zuten txalo. Hori da, lena, bigarrena mesedez, onera, segundo, onena ingurretu, bigarren hori da, herrian, eta hirugarrena hori da, hor ditugu, txalo beraien txalo, txapelunen txaloa, Richard Oribe, Germán Urreta, eta Iñaki Euskirentzat. Eta guazen ja. No, Richard, ondo zan, oin oporre, merezitutako oporra gasoko ditu Richardek esan didanez, eta lan guztia oporretan, 3 hilabetetan lan aritu da Donostian, eta orain oporrak hartuko ditu, Richard aldera joango da, Richard Oribe, eta guazen, orain ja 500 metrotako igerik eta zeharkaldira, eta hortarako mesedez, holtza, gunera berriz ere, Davide Jorge, Josu Erkoreka, eta Irune Ormaetxea, beraiek izango bai dira, sariak banatuko dituztenak. Oso ondo. Hor ditugu Irune Ormaetxea, Josu Erkoreka eta Davide Jorge, beraiek izango dira saria banatuko dituztena 500 metrotako igerik eta zeharkaldien aritu diren igerilariak sarituko ditugu une honetan eta bermiotarrekin hasiko gara. Vamos a comenzar con los bermiotarras. Eta bermiotarrekin hasteko emakumezkoekin hasiko gara. Gaurkoan 500 metrotako igerik eta zeharkaldean garaie, lehen bermiotarra, Lorea Andrea Ferrastrau. Hor dugu Lorea Andrea, ez dago, beraz, lehen bermiotarra, baina gizonezkoen mailara pasatu gara, pasamos a la categoría masculina, eta gizonezkoetan lehen bermiotarra 500 metrotako igerik eta zeharkaldian, aurtengoan 5. Salome Campos igerik eta zeharkaldian, Markel Barrenetxea.
Markel Barrenetxea. Hor dugu Markel, ongi etorria Markelentzat. Hor dagoen ongi etorria ematen. David de Jorge, hor dugu lehena, garaia, lehen bermiotarra, Markel Barrenetxea. 500 metrotako igerik eta zerkaldia gaztetxoen artean. Eta bermeotarretik, lehen hiru sailkatuen mailera pasatuko gara. Ahí los tenemos. Ya, Markel bi esker. Eta guazen ya. Lehen hiru sailkatuen sailkapenera pasamos a la clasificación de los 3 primeros clasificados de las 3 primeras. Y vamos con las chicas, por lo tanto, en la categoría de los 500 metros entre 11 y 14 años. Hirugarren sailkatua, Irati Bengoetxea. Hor dugu hirugarren sailkatua. Irune ordatzen eskuti zinegotzen eskuti garekurre gazaten eta nola ez zuen txaloiek izuten. Txalo. Bigarrena, azpitxapelduna emakumezkoetan. Iraia Aranbarri. Hor dugu Iraia baitaren. Helmuga bigarren izan dugun emakumezkoa. Kosnoaga taldeko emakumea. Hor dugu bigarren azpitxapelduna beraz bere oparia, Campos kontzerben oparia, Josu Erkorrikanen eskutik jasotzen eta zuen txaloiek entzuten. Eta dena, garaia. Eta lehena, garaia emakumezkoetan, Izarrai Zigeri elkartekoa den, Uxue Etxebarria. Hor dugu azkelia da. Eta lehena, garaiak, beti bezala, bere pisua Campos kontzerbetan eramango du. Berrogeita mazazpi kilotako emakumea, berrogeita mazazpi kilo. Campos kontzerbetan eramango duen emakumezkoa. Hor dugu txaloa berarentzat, txaloa txapetunentzat, txaloa Irati, Iraia eta Uxuerentzat. Eta emakumezkoen mailatik gizonezkoen mailara pasatuko gara, pasamos a la categoría masculina. Eta bairade 500 metrotako distantzian jarraituko dugu. Mila esker neskak, oso ondo, lan bikaina. Goazen gizonezkoen mailara eta gizonezkoetan. Hirugarren sailkatua, Bidasoa Igeri elkartekoa den, Álvaro Martínez. Hor dugu Álvaro Martínez, holtza honera inguratzen. David de Jorgen eskutik laguntzarekin, orain inguratzen ari da. Hirugarren sailkatua gizonezkoetan, mutiletan Álvaro Martínez, Bidasoa 21, Igeri elkarteko mutila. Eskutik, ezoa jasotzen, bigarrena, azpitxapelduna beraz. Gaurkoan Fortuna Kirol elkartekoa den, Enaitz Goñi. Enaitz Goñi, bigarren sailkatua. Ez dago, beraz garaia gaurkoan, honenen artean 500 metrotako igerik eta zerkaldia gaztetxoen mailan, Ernesto Martínez. Club Natación, Logroño taldeko mutila. Orain pisua, bere pisua Campos kontzerbetan jasoko du. Eta guazen ikustera, David, tú eres el juez, el juez de pesaje. 81 kilo, 81 kilo Campos kontzerbetan. Hor dugu, garaia.
Eta hirugarren sailkatua, txalo beraitza txaloak, gaurkoan lehen hiru postu horiek osatu dituzten gizonezkoentzat. Oso ondo, guazen ja, 1500 metrotako igerik eta zehar galdera. Pasamos ya a la categoría de los 1500 metros. La travesía nabo y comenzaremos con la categoría veteranas. Veterana emakumezkoekin hasiko gara, emakumezkoetin eta emakumezkoetan 1500 metrotako igerik eta zehar galdia garailea. Fundación Larror, taldekoa den Mireia Pacheco. Mireia Pacheco, veterana mailan, lehena, garailea. Beraz, emakumezkoetan ez dagoenez, gizonezkoen mailara pasatu gara eta gizonezkoetan, 1500 metrotan, veterano mailan, garailea, Salvador Amaroa. Salvador Amaroa, hau ere ez dugu, eraz, benenetzat ere ez dago kanposeko paririk, goazen Master Plus mailara, Master Plus mailan, emakumezkoetan, garaile, Xopela Igeri elkartekoa den, Virginia Zabaia. Hau bai. Hau Master Plusa dugun, Virginia Zabaia, ongi etorria txalo berarentzat, txaloa, Xopela Igeri eta taldekoa emakumezkoarentzat. Horre burreleo paria jasotzen eta zuen txalo egin zuten, txalo! Hori azego, pilotari. Emakumezkoen mailatik gizonezkoen mailara pasatu gara Master Plus maila hortan, mila esker. Pasamos a la categoría masculina Master Plus, eta bertan, 1500 metrotan, garaile, burutzaldea taldekoa den, Juan Vicente Martín Baños. A ver, que quiere poner un poco de orden David de Jorge. A ver, David. Veo muy poco entusiasmo aquí en el muelle este, Un poco de alegría, cada vez que se haga un ganado con entusiasmo, con ilusión. Como si hubiéramos desayunado mendresca o así, o bocata anchoa, Los veo más tristes que el copón. Con Lancho, le habéis visto, ha estado nadando los 5000 metros, buceando los 5000 metros y después ha venido con energía para entrenar Chalo, Ordugu Master Plus mailako gizonezkoetan Juan Vicente Martín burutzaldea taldeko Igeri galdea nagusi. Ahora pasamos a la categoría Master, David, vamos con la categoría Master. Con la categoría Master femenina, emakumezkoekin, y vamos con la del Club Natación Legazpi, Ainhoa Auzmendi. Hori ba, venga estos años, taldenkide ditugu, Legazpi taldeko igerilariak, ongi etorri egatez, Master mailan Ainhoa Auzmendi garaiari, Josu Erkonekaren eskutik garekura jasoten, Irune hor matxen eskutik garekura jasoten, eta zuen eskutik txaloiek entzuten. Hor ditugu, garaie. Eta emakumezkoen mailatik gizonezkoen mailara pasatu gara. Pasamos a la categoría masculina, esa categoría Master 1500, eta garaiea, 1500 metroetan, Master gizonezkoetan, Muso Pela taldekoa den, Asier Álvarez. Asier Álvarez, oso nahi enduratzen, eta zuen txaloiek entzuten. Irune hormatzen zioten eskutik gatik gazatzen, hor dugu, David de Jorge parece que esto es Xopela, hor dugu, txaloa txapetenaren Master mailan. Eta Master mailatik Senior mailara pasatuko gara,
eta senior mailan emakumezkoetan nagusi, Club Natación Logroño taldekoa den, que es del Club Natación Logroño, que no será la primera vez que suba al podio, Alba Romero. Ahí tenemos a esa campeona, Alba Romero, vencedora el pasado año, este año también. Luego la volveremos a ver subir al alto del podio. También fue vencedora en la prueba de los 500 metros en el año 2016. Ordugu Alba Romero, Logroño tarra. David Jorge, Irune Ormaitxea eta Josu Erkorekan eskutik, oparia jasoten eta zuen txaloiek entzuten esos aplausos. De la categoría senior femenina pasamos a la categoría senior masculina eta senior gizonezkoetan garaile vencedor Bidasoa 21 taldekoa den Unai Arruabarrena. Honek ere ez du lehen aldiz musika baintzuko hortza gainean, bere maila senior mailan eta gero baita ere berriz hortza gainean ikusiko dugu. Hor dugu txapelduna senior mailan, ere oparia jasotzen eta zuen txaloiek entzuten. Eta hauek senior mailakoak izan dira, goazen ja lehen Bermiotarren sari banaketara. Lehen Bermiotarrak 1500 metrotako igerik eta zer galdi honetan. Emakumezkoekin aziko gara, eta emakumezkoetan lehen Bermiotarra 1500 metronetan Sara Merino. Venga Bermio, venga, venga. Sara, lehen Bermiotarra. Ez dago, beraz gizonezkoen mailara pasatu gara gizonezkoetan lehen Bermiotarra 1500 metroietan Andoni Mendigure. Andoni Mendigure, ez dago Andoni Mendigure. Ez dago gizonezkoetan lehen Bermiotarra, beraz, goazen Jacobi Unera, vamos, vamos, con los mejores entre los mejores. Con los más rápidos, entre los más rápidos, comenzaremos con la categoría femenina esa prueba de los 1500 metros. Eta emakumezkoetan, hirugarren sailkatua, hirugarren koskara igoko den emakumea, buruntzaldea taldekoa den, Ainhoa Martín! Hor dugu hirugarren sailkatua, Ainhoa Martín, mesedez, une honetan ainguratu. Hor dugu hirugarren sailkatua, beraz txalo berarentzat. Bigarrena, azpitza belduna emakumezkoetan 1500 metrotan hau ere buruntzaldea taldekoa den. Eta bere aizpa den, Leire Martín! Hor ditugu Martín aizpak. David Jorren eskuti bigarren azpitza belduna bere garaikurra, bere oparia jasoten. Hor dugu, hori da pixat aurrera, hori da. Eta dena, garaia honenen artean, azkarren artean, 1500 metrotako igerik eta zeharkaldian. Errioxatik etorri da, del Club Natación Logroño, Alba Romero. Isua, damos konzerbetan, jasoko du. Con el juez David Jorge. Kilo Campos Kontzerbetan Alba Romero. Errioxarenentzat David Jorgen eskutik. Hor dugu txalo berentzat, txalo atxapeldurentzat 1500 metrotako igerik eta zerkaldian aurtengoan. Ainhoa Martín, Leire Martín eta Alba Romero nagusi.
Escar, María, poneros allí por favor, porque vamos con los chicos de los 1500. Y vamos con la categoría masculina, gizonezkoekin hasiko gara, gizonezkoen podionarekin, eta gizonezkoetan hirugarren sailkatu tercer clasificado en la travesía Salomé Campos de los 1500 metros. Este también es de Logroño, como Alba, desde el Club Natación Logroño, Miguel Benito. Miguel Benito hirugarren sailkatua, hirugarren koskan inguratuko den motila. Aquí. Osondo, ordugu hirugarren sailkatua, Miguel Benito, bigarrena. Azpi txapelduna, bidezoa 21 taldekoa den, Aritz Aguilar! Ordugu azpi txapelduna honen artean bigarrena izan duguna. Josu Erkoreka eta Junior Matxaren eskutik beraren oparia jasotzen, azpi txapelduna, ordu txaloerentzat txaloa, Aritz Aguilarrentzat. Garaia, honenen artean, azkarren artean, 1500 metrotako igerik eta zergaldian, hau ere, bidezoa 21 taldekoa den, Unai Arruabarrena! Eskuti bere pisua ikusko dugu. 75 kilo bere pisua Campos kontzerbetan. Eta bere pisua zuen txaloetan, txalo berentzat, txaloa beraientzat txaloa, Miguel Benito, Aritz Aguilar eta Unai Arruabarrentzat. Eskat, hirugarrena, bigarrena eta lehena. Hor ditugu 1500 metrotako igerik eta zerkaldi honetan 2018 urtean nagusitu direnak. Ainhoa Martín eta Miguel Benito, Leire Martín eta Aritz Aguilar, eta Alba Romero eta Unai Arruabarrena, txaloerentzat, txaloa, txarpeldunentzat. Eta guazen ja 5000 metrotako. Lehen Bermeotarra. Aimar de Valenciaga izan da lehen Bermeotarra 1500 metrotan, beraz, berarentzat oparian ere, hor dugu, Aimar de Valenciaga gaurkoa lehen Bermeotarra 1500 metrotako, igerik eta zeharkaldian. Poltza berarentzat, lehen Bermeotarrarentzat eta zuen txaloak, Aimarrentzat. Orain bai, 5000 metrotako igerik eta zeharkaldira pasatuko gara, pasamos a la categoría 5000 metros. Bermeo, Izaro Bermeo, eta beti bezala, bueno, hasiko gara Bermeotarrekin, ja Bermeotar bajitsi da, zeake Bermeotarrekin hasiko gara, eta Bermeo emakumezkoen mailara pasatuko gara Bermeotarren artean, lehen emakumezkoa izan dugun parte hartzailea. Orbange Luzarraga! Orbange ja inguratzen ari da, Orbange ontza gainera ingurtzen, eta nola ez zuen ongi etorria zuen txaloiek entzuten Davide Jorgeren musura, bere zinegotzia, gertako, armioto zinegotzen Irune, Orbatzen eskutik, bezarkada, eta baita ere, Bermiotarra den Josu Erkoreken eskutik, bere oparia jasotzen eta zuen txaloiek entzuten, venga Bermio, venga txalo beranitza. Eta emakumezkoen mailatik gizonezkoen mailara pasatuko gara, mila esker. Gizonezkoetan lehen Bermiotarra
Aron Llorens. Ordugu ja, Aron Llorens hautza gainera inguratzen. Lehen Bermiotarra, lehen herritarra beraz. David Jorgen noki zorria jasotzen, Josu Elkarikaren opalia jasotzen, eta berezi gotziaren Irune Ormatxaren txaloa baitare zagotzen. Zertan esaten digutenez baitaren kanposeko langilea dugu. Ez bakarrik langilea izira, bere zeharkatien ere nagusitu den botila Bermiotarra, berarentzat beraz txaloak ere, Aron Llorensentzat eta guazen, Bermiotarren saikapenetik, veterano mailara, hau da, helduen maila hortara, eta veterano mailan emakumezkoekin hasiko bera. Entraremos con la categoría femenina en los 5.000 metros, en la prueba de los 5.000 metros. Eta garaia, emakumezkoetan, Gari Oskore taldeko den, Patricia Lizarribar. Gera hau, baino jantzirik gabeko igerilari izan dugu. Jopenozko jantzirik gabeko igerilari izan dugu. Hor dugu Patricia Lizarribar, Gari Oskore taldeko emakumea, veteranoa ja, 5.000 metrotako igerik eta zerga dira nagusitu den emakumezkoa, txalo beranentza. Emakumezkoen mailatik, veterano maila hortatik, gizonezkoen veterano mailara pasatu gora, eta veterano mailan, garaie, Getxo, ikeik eta waterpolo taldeko den Fernando Tellez. Ordugu ja inguratzen, ordugu Fernando Tellez. David Jorgeren ongi etorria jasotzen, Josu Elkarrikanena, Irune Ormatxaren oparia jasotzen eta nola zuen txaloiek entzuten. Veterano mailatik 5.000 metro horietan, mantenduz, Master Plus mailara pasatuko gara. Pasamos a la categoría Master Plus. Eta emakumezkoekin hasiko era, emakumezkoetan Master Plus mailan garaie, Zarauztarra den Nerea Murua. Dugu Nerea Murua jaskoa proba garaie izan genuena. Eta gaurkoan Master Plus mailan garaipena lortzen duen Zarauztarra. Hor dugu David Jorgeren ongi etorria jasotzen. Josu Elkarrikanenaren Irune Ormatxaren eskutik konparia jasotzen, eta zuen eskutik txaloiek entzuten! Eta emakumezkoen mailatik Master Plus maila hortan, mantenduz, Donostiarra den Rafa Loyola! Rafael Loyola baitaren hotza gainean sarritan ikusten egun ikerilaria David Jorgeren eskutik, Josu Elkarrikanenen eskutik eta Irune Ormatxaren eskutik konparia jasotzen eta zuen eskutik txalo beroiek jasotzen. Master Plus mailatik Master mailara pasatu gora, pasamos a la categoría Master. Hauarek Gipuzkoarra, Donostiarra Gari Oskore taldekoa den emakumezkoa izan dugu nagusi, hain zuzen ere, Ana Vega! Hau ere, hotza gainera igotzen, sarritan ikusten dugun emakumezko Donostiarra, Ana Vega, David Jorge, Josu Elkarrika, Irune Ormatxea eta zuen txaloiek entzuten, txalo berentzat txaloa, Ana Vegarentzat. Berriz ikusiko dugu hotza gainean, aldez aurretik Master mailan gizonezkoen mailara pasatuko gara, eta gizonezkoetan hau ere Donostiarra hau ere Gari Oskore taldekoa den, eta oso ezaguna ez bakarrik igerietan eta baita ere motorrean ezaguna den Ander Vilariño! Ander,
Txapeldun hau ere, ez igiriketan, podiumetan, ohitua dugun Europako txapelduna baita ere. Motorean izan dako, moto kotxe gidaria, eta igeriaren nabarmena. Hor dugu, Ander Vilariño. Que no se le puede seguir por carretera y ahora tampoco por el mar, campeón del mundo. Hori da, eso es, todo un campeón sobre las 4 ruedas y también nadando Ander Vilariño. Y vamos a la categoría, pasamos de la categoría Master a la categoría Senior. Eta Senior emakumezkoekin hasiko gara. Senior emakumezkoetan 5.000 metrotako igerik eta zergaldian. Galdakao igerik eta taldeko den Andrea de la Era. Ahí viene Andrea. Se va acercando ya Andrea. Y luego también volverá al podio, pero ahora la tenemos por primera vez en esa categoría Senior. Andrea de la Era, Galdakao Tarra. Miguel Hilari, triatleta, Andrea de la Era, David Jorge, Josu Erkorega, eta Irune Arbatzen eskutik, oparia gazotzen, Campos oparia gazotzen, eta zuen eskutik, zuen txaloiek entzute. Andrea de la Era jaisten den inean, gizonezkoen mailera pasatuko gara, eta gizonezkoetan senior mailan nagusi, bidazoa 21 taldekoa den, Jon Mujica! Hemen dugu Bergararra, ja dagoeneko. Gero berriz ere ontza gaineriko baina 3. aldiz garaipena lortzen hemen Salome Campos. Igerik eta zeharkaldian Bergararra. Hor dugu, David Jorge, Josu Erkorega, eta Irune Arbatzen eskutik. Oparia gazoten eta nola ez zuen txalo irentzuten, txalo, Jon Mujicaren zat. Eta guazen ya podiumera, vamos con el podio, vamos con las 3 primeras clasificadas y los 3 primeros clasificados en la Travesía Salome Campos 2018. Emakumezkoekin hasiko bera, emakumezkoetan 3. sailkatuarekin, hau Gipuzkoatik, Donostiatik, Ariozkore taldekoa den, berriz ere holtza gainera, Ana Vega! Hor dugu Ana Vega, David Jorgean eskutik, Usuien, Josu Erkorekaren eskutik, Usua. Eta hor dugu baita ere, Irune Arbatzen eskutik. Oparia jasoten eta zuen txaloiek entzuten Ana Vegaren txalo. Bigarrena, azpitxapelduna distantzia luzean, 5.000 metrotako igerik eta zergaldian. Hau ere Gipuzkoarra bidazoa 21 taldekoa den Amaia Zendoia! Hemen dugu Amaia Zendoia Donostiarra baita ere holtza gainera inguratzen David Jorgeren ongi etorria jasotzen. Josu Erkorekaren baita ere, eta hor dugu Irune Arbatxe ere, erari besarkatzen eta oparia gazotzen, bereien eskutik! Txaloa txapeldunaren, azpitxapeldunaren txaloan Amaia Zendoiaren gat, txaloiekin diren bitartean, aurtengoan garaia, onenen artean, azkarrenen artean, emakumezkoetan, las más rápidas, la mejor entre las mejores, este año también, ahí la tenemos, Andrea de la Era. Vamos a pasar por el pesaje. A ver, David. Calculando ese peso. Berrogeita pasotzi kilo. Campos Conterbelan. Hor dugu. Ana Vega, Amaia Zendoia eta Andrea de la Era. Hau izan dira 2018 urtean, Salome Camposeko 5. edizionetan nagusitu diren emakumezkoak. Txalo beraientzat.
Eta base gizonezkoekin pasamos a la categoría absoluta masculina. Honen artean izan ditugunak 2018 urte honetako igerik eta zer galdian eta 3. honena gaurkoan aurtengoan Bergara igeri elkartekoa den Oier Eraña! Hemen dugu Bergararra Oier Eraña 3. sailkatua Txaloren entzal, hor dugu Josu Erkorekaren eskutik Maria jasotzen. Hor dugu baita ere, Irune Ormatzaren eskutik Agura jasotzen. Honera inguratu, 3. postuetako sailkatuen postura inguratzen. 2. azpitxapelduna honenen artean 2. izan duguna urtengoan. Hau bidazo 21 taldekoa den, Zaraustarra den, Niko Illarramendi! Eretxeak etaria zarauten ere nagusitu zen aurtengoan, eta gaurkoan 2. azpitxapelduna. Hor dugu 2. azpitxapelduna. Nikola Illarramendi 2. postuetako Barekurra gasotzen edo Oparia gasotzen, eta zuen txaloik entzuten! Eta dena, garailea, honenen artean, azkarren artean, 5.000 metrotako igerik eta zer galdian, Salome Campos, 5. edizionetan, hau ere, 3. abizala Bergararra, hau berriz ere 3. aldiz, garaipena lortzen Bermioko itxaserkaldi honetan, bidazo 21 taldeko den, Jon Mojica! Isua ikustera, Pisua, Campos konzerbetan, Jon Mojikarentzat. Txalo berarentzat, txaloa txapeldunarentzat, txaloa guren gizonezkoentzat. Horretu Oier Eraña, Nikola Illarramendi eta Jon Mojika txalo beraientzat. Emakumezkoak ere, 2. arekin, pizka datxera eta guazen txapela jasotzera. Beraien txapel horiek, jartzera txapeldun txapelak, buruan jarri, ebili munduan, hor ditugu Jon Mojika, eta hor dugu Andrea Dela Era, txapeldunak, aurtengoan 2018 urtea. Beraientzat, eta ez Juan, zeren pizkan atzera hon Juan, zeren orain neoprenorik gabeko onpaliak ere emango ditugu, neoprenorik gabe aurtengoan zentzu lortu izan diren garepena lortu dutenak, azkarrenak, eta honela ba, emakumezkoekin hasiko gara, errekorra, proba honetan errekorra duen emakumezko azpeitiarra izan dugu gaurkoan aurtengoan, neoprenesko trajerik gabeko, igerik eta zeharkaldi azkarrena izan duguna, hain zuzen ere, Leire Zaziaga! Zagaintzigeri entarteko emakumea, bere izan dugu neoprenorik gabe, azkarrena, 5. igerik eta zeharkaldi honetan, aurrera, David Rebornen eskutik, aurrek aldetik Josu, hori da, Bizkar atzera inguratu eta aurrek aldetik jaso, Maria. Aurrek aldean, hori da, aurrek aldean jarri. Horre Leire, txalo Leire entzat. Ordu bete zazpi, beraren errekorda. Aurtekoan ez da utzi, eta gizonezkoetan. Eubreonik gabe, honena honen artean azkarrena. Ales Ujambure! Ojamburen, hortik aldago. Hordu Ojamburen, fortuna dira lekate goien hilaria ere. Hordu baino jatzik gabeko. Azkarrena aurtekoan, txalo beraientzat, txalo atzapeldunetzat. Hor ditugu, 2018 urtean, nagusitu diren igerilariak. Hor ditugu txapelduna, txalo beraientzat, eta nola ez datorren urterako ere.
Bertan espero zaituztegu, mila esker honiz guztiei, esker honiz Davide Jorge, Josu Erkoreka baita ere, zuri ere Irune Ormaetxea eta bertara inguratu zareten guztioi. Gurren arte, aio, mila esker!